Aurreko punto landu dugu zer zen aldi baterako ezintasuna, gizarte segurantzaren barruan dauden prestazioak, eta horrein landuko ditugu zeri deitzen diogun ezintasun iraunkorra. Aurrekoa bazen zera hori denborei begira mugatua baldin bazegoen, honek denboran jarraitzen du. Eta hemen bereizten dugu zera langile batik kotizatzen duenean, bale? Kotizatzen duenean, hasiko gara txikienetatik edo zera balioen ezintasun partziala. Zein kasu da hori, langile horrek sufritu duen gorabehera hori dela eta bere lanean jarraitu aldu, baina mugaturik dauka zera lehen egiten zuen lana. Egon daiteke beste lan bat egiten, baina ezin du egin lehen zeukana, beste batekin jarraitu arren. Vale. Osoa, ezintasun iraunkor osoa, kasu honetan, langileak ezin du lan egin lehen zegoen lanean, baina egin dezake beste bat. Vale? Kasu honetan, langilea jasoko du hilabetero soldata bat, bale? Gizarte segurantzatik. Eta izan dezake hori gehi egiten duen lanarena. Absolutoa, ezintasun iraunkorra absolutoa izenak adierazten duen bezala, langile horrek ezin du lanik egin, ez hor, ez inonez. Eta berriro jasoko du pentsio bat bizitza osoan hilabetero. Eta azkena, balioezitasun handia, kasu horretan langilea, ezin du lanik egin, ez aurrekoa, ez beste bat, ez bat ere ez, eta horretaz gain, zera ingurrabia da daukana, laguntza behar duela. Kasu horretan, zera hori konparatuz absolutuarekin, diru gehiago jasoko du. Eta gero daukagu, kontribuzio gabeko prestazio modalitateak. Kasu honetan, afiliaturik ez dagoen jendearentzat, eta baldintzak desberdinak izan da, jasotzen den diru kopurua desberdina da. Baina kasu honetan, zera gutxiago jasotzen da, langile horiek gutxiago kotizatu dutelako. Hona nintzen.